Arratsaldeon, Donostiko piratak. Piratak. Hemen gaude. Hemen gaude. Izar eta Sara, Magi pertsonaia inoiz baino indartsuago errepresentatzeko gogoz. Gogoz. Ore bat da guretzako. Bai. Nere kasuan, duela 14 urtez dastatu ahal izan nituen Donostiako jaiak azken aldiz. Orduan, piraten mugimendua bere astapenetan zegoen oraindik, baina ja erakusten zuen bai bere baitan gordetzen zuen grina eta ilusioa. Ilusioa. Guk eginak eta guretzako izango ziren jaien aldeko oihua nabarmena zen orduan. Orduztik, bidean topaturiko oztopoak gutxi izan ez arren, guztion artean egindako lana txalogarria da benetan. La flamenka, kofradiak, ezkila eta matxi pertsonaiak. Guzti hori ezagutu gabe utzi nuen nik Donosti. Baina urtengoan, matxi gertu-gertutik ezagutzera nator. Sekulako ohorez, noski baietz. Aurtengoan, matxi pertsonaia eta piraten mugimendua barruti bizitzeko aukera izango dugu. Eta fisikoki zuekin egon ez arren, ohore handiz biziko dugu. Hemendik, aukera honengaitik eskerrak emateaz gain, jai parekideen alde eta indarkeri sexistarik gabeko jaien alde egin nahi dugu. Matxismorik gabeko jendarte bat eraiki beharra dugu. Guk, beste milaka emakume bezalaxe, pairatzen dugun indarkeria, erasoak eta humilazoak behin betiko bukatu daitezen. Ez dugu etxiko bide hortan, eta ozen oihukatuko dugu, horien aurka. Ez gara isilduko. Jai askeak nahi ditugu, emakumeak askatasunez bizi behar ditugun jaiak. Horregaitik, Euskal Piratok, Donostiko jai hauetan ere, gure baloreetan sakontzearen deia egiten dizuegu. Euskal Herri sano, maitagarri eta errespetuan oinarrituriko herria eraiki dezagun. Maita gaitezen errespetuz. Hortaz gain, gu bezalaxe falta diren beste piratiei ere, gure besarkaderik goxuenak eta gaur txupinazoan bildutako guztiei musu eta irririk goxuenak. Ondo pasa jaietan! Musuak Izar eta Sararen partez, Alkobendasetik! Musu! Musu! Pirateak! Oiek, Izarren musuak ziren.